Hemen ikusten duzuen bezala, leihua daukagu, leihu hau seilatuta dago, seguekin, segu naturala da, animalietik ateratzen den grasaekin eginda, seguekin eginda. Eta naturala erabiltzegu hemen, zeratik bestea sintetikoa erabiltzezkeo, egiten da oso gogortu egiten da, sintetikoa eta gero ezin izaten da askatu leihua. Orduan golpe izugarrik eman behar zaizkio, eta orduan naturala hori ebitatzearren naturala erabiltzen dugu. Eta badakizue, nik uste jende gehiena badakila hemendikan sartzegela, jende asko harritu egiten da, pertsona bat pentsatzen du ezin dula hortikan sartu, baina sartzen da. Oso argala behar du, nahiko argala behar du, ez dela ezin da sartu, baina hori horrela da. Eta orduan egiten da, garbitu, barrutikan, eta gero hauek ez daute forratuta, fibrazta orain gehienak forratzen dituzten bezala. Eta orduan guk egiten dugu hor dauzkaten arbegiak eta horrelako zirrikituak eta hori dana selatu egiten ditugu segu sintetiko horrekin. Eta gero garbitu eta desinfektatu egiten denen, egiten da bete, sagardo berriarekin bete.